Laibosit ikusi genuenean, komentatu nizuen, ikasleen emaitzak ikusteko, berak inprimatu behar zuela horria. Hemendik inprimatu eta PDF moduan. Nik egin nuen froga, bi zutabe lotzeko ariketa batekin, eta PDF-an egitean bai ikusten ziren marratxoak. Eta egin zuena ikasleak. Baina ondelako fitxa batekin, adibidez arrastratxearena eta eskatxearena edo idaztearena, ez ziren ikusten hemengo oiektuak. Agertzen zen zuriz. Orduan, metodo horrek ez du balio, inprimatzeko fitxa guztiak eta guk ikusteko. Badago beste metodo bat, errezagoa eta programak edo Laibositek berak ematen duena, eta asko hobeagoa dena, ikusiko dugu, bale? Bueno, badaukat fitxa bat, bidaltzeko ikaslei. Zabaldu dut, baina bidali baino lehen, egingo dut klik personalizar enlace esteka honetan. Enlaza esta fitxa, personalizar enlace. Eta hemen agertzen zaigu menu bat. Menu honetan aukeratu ditugu gauza batzuk. A ver, signos de puntuación hartuko ditugun kontuan ala ez, mayúsculas, minúsculas eta acentoak. Eta mugatu aldugu denbora batean fitxa egiteko. Hemen dago importanteena. Orain arte, normalean, hau dago gaituta. Preguntar al alumno. Ikasleak amaitzen duenean fitxa, agertzen zaio, bere kalifikazion edo bidali irakasleari. Uste badugu hau sakaturik, enviar respuestas al profesor, bidaliko dio mezu bat irakasleari kontu honetara daukasun kontu, hemen daukazuen kontuari, adibidez nirea joseikate@egunezerolau.net, bidaliko dit mezu bat. Utziko dugu zuriz ikaslearen izena bera jartziko noski, eta hemen jarriko dugu, adibidez, maila. Hirugarren maila B jarriko dugu. Eta hemen asignatura jarriko dugu matematika. Jartzen ez badugu, hau, ikasleak jarri behar du, orduan, hobe gu jartzea eta berak bakarrik izena. Gero ikusiko dugu. Bueno, enviar respuestas a mi buzón de correo, buzoi honetara. Nik hemen daukat buzoi bat, mi buzón de correo, eta ona ere bidaliko dit erantzuna. Orduan, bi aldetan izango ditut erantzunak. Gmailen eta hemengo Laibositen buzón de correo edo. Bueno, hemen beste aukera batzuk, martarra jarri ala ez, edo jarri berdez eta gorriz ondo eta txartu dauden erantzunak, eta bar. Bueno, hau eginda dagoenean, joango gara zuzen, Classroomera. Añadira Google Classroom, eta egingo dugu betikoa. Zein geletan, kasu honetan 6. mailan jarriko dut, eta noski ekintza izango da lan bat. Bale, jarraituko dugu, eta beteko dugu, amaituko dugu betetzen fitxa. Bale, arrastatu, adibidez, arrastatu. Eta hemen, nahi baduzue, nota aldatu, eta non jarriko dugu matematikan. Bale, badaukagu fitxa eginda, sortuko dugu lana. Venga. Lana sortu eginda, ikusi dugu hemen, baina hor egongo da. Joango gara ikaslearen kontura, orain nago ikasle moduan, eta orain bai ikusiko dugu, kargatzen badugu berri horria, hemen egongo da, biedali diogun lana, arrastatu. Bale, ikaslea badoa, trabajo de klase, eta aukeratzen du, arrastatu. Bale, ikusi lana, eta hasiko da egiten. Sakatzen du fitxan, eta, hasiko da egiten. Haundenetik txikienera, orduan hasiko gara jartzen, orden horretan, zenbakiak. Bale, egingo dugu baten bat txarto. Bale, eta amaitzen duenean, zuzen ateratzen zaio bere izena jartzeko. Venga, jarriko dugu Jose Luis, izena, ikaslea jarriko du berea, enviar sakatu, eta tu respuesta se ha enviado al profesor. Vale, aceptar. Bai, hasta. Ikasleak ogarain egin behar duena noski da fitxa hoia itxi eta entregatu. Marcar como tarea completada. Hori ikasleak bete egin behar du, ni jakiteko, hori amaitu duela. Venga, berriro irakaslearen kontura. Joango gara gure Classroomera eta hori ikusiko dugu lana entregaturik dagoela. Arrastatu, batek entregatu du.
Bale, badakite entregatu duela, ikasle zero batek entregatu duela, baina noski nota ez da agertzen eta fitxa ezin dut ikusi. Korreoan, berbada luzatuko da, nahiko luzatzen da, ematen du ordu batzuk edo, baina hemen, bitu adibidez atzo egin dituen flogetan, hemen badaukat, tienes nuevas respuestas o enviadas por tus alumnos, eta hemen daude, atzo egindako froga batzuk. Eta hemen ikusi aldut nork egin duen, Jose eta Pepito, eta zer egin duen, zein nota atera duen, eta nola egin duen fitxa osoa. Eta noski baitare, komentatzen genuena. Laigor zitezen bertan, joaten banaiz, Jose Kate mi buzón de correo, hemen ditut fitxa guztiak. Ikasleek bidali dizkidaten fitxa guztiak. Noski izan aldira pilo bat, baina hemen badaukagu filtro bat. Filtratu aldugu ikaslez, adibidez ikasle zero batek bidali dizkidan fitxak, Jose Luisek bidali dizkidan fitxak, eta filtro batzu jarri ditugu, baitare mailaz jarri dugu filtroa. Eta hirugarren mailako A taldeko fitxa guztiak, edo matematikarenak. Aplikatu ditugu filtro batera, matematika adibidez eta Jose Luis, zenbat fitxa handi. Horrela, konsultatu ditugu beti oso ondo, fitxa guztiak. Noski, behin gero ikusita, adibidez hau da justu egin dudan fitxa, 6,7 da nota, orduan bai joango naiz, nire klarnera eta jarriko diot nota ikasleari eta itzuliko diot. Horrela, beti ikusiko dut zer egin duen eta nola. Eta beti izango dut gordeta hemen mi buzón de correo barruan erantzun guztiak.